Arratsaldeon berriz ere pilota zaleok Sopuertako udal pilota degutik, promozio mailako partida amaituta gaurko jaialdiko bigarren partidan maila nagusiari dagokionean ariko diren lau pilotariak azkenengo beroketarik egiten ari dira. Gorriz ariko dira Iera Iturriaga eta Ane Mendiburu, oraintxe dator kantxara aurrelari Leitzarra Iera Iturriaga eta Urdinez aurkari. Ainoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo izango dituzte eta deigarria egin zait. Ainoa pilota jotzen hasi aurretik. Korrika saio labur batzuk egiten ikusi dugula aldageletatik pilota lekura kantxara etorri denean, izan ere gaur egiten duen hotzarekin eskuak berotu aurretik gorputza ere apur bat berotan sartzea ez baita bat ere kaltegarria gaurko hotzarekin. Ez daitezen gaixotasuna garrapa. Gaur sartuko dira leian, gaur sartuko dira txapelketan leian ikusiko ditugun bibikoteak, Ainoa eta Oiana eta Iera eta Ane, ondorengo asteetan sartuko dira falta diren beste biak eta jada datorren astetik aurrera, onkoratzen naiz datorren astean sartuko direlako falta diren bibikoteak beran, Arrieta eta Galeano eta Barrokale eta Arrastia. Datorren astean jada partida bana jokatuta dutenean kontuak ateratzen hasi ahalko dugu. Orain artean ez da sailkapen beharrik, baina ordutik aurrena nik uste jada beharko dugula. Sailkapena zertan den erakutsi, baina horiek datozen asteetarako utziko ditugu. Orain ez baita horiek errepasatzen hasteko beharrik, txapelketa honek partida bakarra izan duelako orain arte hain zuzen ere. Gaur 8 Olaberrian izandakoa eta bertan 22 eta 19 garaipena Natale Aranburu Lazkaotarrak eta Maite Mujika Eulatearrak lortu zuten Leire Oskoz Lanztarraren eta Naroa Agirre Zestoarraren aurka. Eta hortaz sailkapen buru 22 eta 19ko aberatsarekin 22 puntu positiborekin eta 19 aurkakorekin Natale eta Maite lirateke eta gaurko emaitzaren baitan ikusiko dugu. Sailkapen buru baden, beste bikoteren bat, 19 tantoan baino gutxiagoan gaurko galtzailea geratuko balitz eta hortik aurrerakoetan 19koetan edota 20 eta 22 eta 20koetatik aurrerakoetan Maitek eta Natalek eutxiko lioketen lidertzari. Eta bestela gaurko bikote irabazlea jarriko litzateke lider. Nola nahi ere esan bezala ez dago. Orain arte bi partida besterik ez direlako jokatu matematika kontuetan burua erotzen hasi beharrik. Eta gauzak horrela, etenaldi labur bat hartuko dugu guk ere eta partida hastear denean berriz itzuliko gara Sopuertako udal pilotaleku honetatik. Jaialdiko bigarren partida honek, maila nagusiko txapelketaren bigarren jardunaldiko neurketa honek zer eman behar duen kontatzera. Gorriz gogoratu Iera Iturriaga eta Ane Mendiburu izango direla eta Urdinez aurkari, Ainoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo izango dituztela. Berehala gara partida honekin oso sorik hasi eta buka Sopuertatik.
Hemen gara berriz ere pilotazaleok Sopuertako udal pilotalekutik, azkenengo beroketa ariketak egiten ari dira maila nagusiko partidan ariko diren lau pilotariak, eta gaur lehen ere sarrerakoan aipatu badut ere esan dezadan berriz, gorputza berotzea garrantzitsua izango dela, hotz handia egiten baitu kanpoan, besoak eta mugitzen ikusi dugu, han Mendiburu, eta Jera eta Ainoa ere pilotan hasi aurretik gorputza barne honetan dagoen temperatura hotzera egokitzen izan dira zenbait korrika saio egiten, eta jada laur pilotariak prest dira partidari hasiera emateko, eta gu aurkezpenetan hasiko gara partida bera hasi aurretik. Jera Iturriagak 37 urte ditu, eta Leitzakoa da, 19 urteko Mendiburu uartearra du lagun, eta aurkariak berriz 23 urteko Otxandiarra, Ainoa Ruiz Infante, eta 29 urteko Iana Orbegozo Azpeitiarra izango dituzte, badoaz epailearen aurrean jarririk Jera eta Ane, eta epailearen atzetik jarrita Ainoa eta Oiana jendaurreko aurkezpena egitera, lehendabiziko partidan bezala Bizkaiko Pilota Federakundearen izanean egoitz Artolatxipi izango da epaile lanetan, bosteko eman die lau pilotariei, zorte ona opa, eta Leon Castillo txapa jaurti du gora, kolore gorri agertu du antza denez txapak, eta beraz horrek esan nahi du Jera Iturriaga izango dela partidari hasiera emango dion pilotaria, eta gaur aurreko kuadroetan lehendabiziko partidan Marta Gomez ikusi dugu, min handia egiten ahal egin du dela, eta partidaren ondarraldera sake zail asko paratu dizkiela aurkariei, eta hori kontuan hartuta eta parez pare bi aurrelari sakatzaile ezin hobe ditugula jakin da, nik uste sakeari etekina ateratzeko helburua izango dutela nola Jerak, ala Ainoak, eta badator horretarako lehendabiziko aukera izango duen tantonetan Jera Iturriaga sakera. Sake gaiztoa jarri du, baina ezkerrez pinolako arazori gabe jaso du behar bezala Oiana Orbegozo Azpeitiarrak, eta horren ostean pilotaka da guztiak Anek eta Oianak jo dituzte. Horrentxe sortuko da partidan lehendabiziko aldiz aurrelari bizkaitarra Ainoa Ruiz Infante, Ane Mendiburuk jo du ostean pilota, gaiztotu egin zaio Oianari, baina ongi jaso du, bien tartera luze moztu Jerak, ezkerpaleta handiarekin, baina ongi zabaleratua, ongi ezkerpaletatik irtena, eta bat ere arazori gabe jaso du Oianak. Berriz ere Jerak jo du pilota 3 eta 4 urtenetik, Oianak luze atzera horren ostean, eta baita Ane Mendiburuk ere bostetik ezkerrez altxa, eta pilotari altuera eman Oianak. Anek gauza berbera egin du, eta baita horren ostean Oianak berak ere aurrelariak desaktibatuta dituzte orain arte. Jerari orain txetorriko zaio sartzeko aukera. Ezkerpaletan barrena luze moztu, eraman Oianak, berriz ere jokaldi bera, baina laburrago eta aurrera xeago, eta pilota horretara iristearekin bakarrik uste dut ez duela aski izan Oianak, eramateaz gainera jokaldia egitea ere helburu zuela esango nuke, eta bipareta alegin hori txapazpian geratu da, bat eta huts Iturriaga eta Mendiburu aurretik. Tanto gogorra izan da, minutu eta 40 segundo ingurukoa, eta gaur egiten duen hotzarekin berotan beroketariketak egiten ari zirela sartu ez badira, sartuak izango dira lako hainbat tanto jokatu behar baldin badituzte. Partidako bigarren tantoa jokoan atzean jarri du pilota Jerak, eta baita lau kuadro inguruan jota Oianak berak ere. Luze Ane Mendiburuk alaber. Jerak oso urrundik sartu beharko du, 3 erditik moztu. Eskuinez altxa eta Ainoak atzeratu, eta gero atzera gozo eskuan jota Ane Mendiburuk, eraman Oianak. Jerak dejada ona, baina bertan da Ainoa, ez du jokaldiak ez ustean harrapatu, pilota atzeratu eta ongi ekarri du. Horren ostean Ane Mendiburuk berriz ere txokoan barrena luze moztu du, baina gaizto jarrita Anek. Oianak eraman, zabalean da pilota orain, ederki moztu du Jera Iturriagak, Oianak jaso du, atzera Jerak, eta
Gauza berbera. Segidan Oianak. Frontis erdiko pilota Anek eta atzera Oianak. Berriz ere lauterditik luze Anek. Frontis erdinguruan jota eta altuera handiagoarekin. Zabalderako ukitua eman da gero pilotari Oianak. Gerak moztu eta indartxu. Oiana sartu da eta pilota txar bat kendu dio Ainoari berari. Ainoa atzeraka etorri da, baina sartzerik ez zuela ikusita Oianak jo du. Oraingoan berak jokaldia, bere burua lurrera botata jaso Gerak, bolea Zabalera bai, baina Zabaleregi pilotaka da horrek punpa kontrakantxan egin duelako 2-huts markagailuan etzen aukera txarra Agirez sartzekoa Ainoa Ruiz infanterentzat, baina ez du pilotalekuaren ezaugarriak ez ditu ongi neurtu. 2-huts beraz, Gera eta Ane aurretik. Beste tanto bat jokoan, orain arte atzelariak ari dira protagonista izaten, tanto honetan ez ezik partidan zehar ere bai, aurreko tanto bietan zatirik handienean jokozkanpo izan baitituzte erabat. Ainoa eta Gera eta elkarrautxinaian. Orain arte beraz bi atzelariak, Oiana eta Ane, alere behar bezala, erantzuten ari zaizkio gaurko partidak jarritako intentsitateari orain arte. Partida hasiera da eta behar bada hasiera xamar honetan ondorioak ateratzen hastea ez da beharrezko izango, baina partida luzatzen baldin bada eta inor amiltzen baldin bada, inork nekearen erasanik antzematen baldin badu, behar bada bikote aurkariak izango du min handiago egiteko aukera eta hortaz tanto sorta zabalagoa lortzeko aukera ere bai. Hirugarrena egin dute, bien bitartean hemen kontu kontarinen bilen bitartean gorriek, hortxe ikusi duzu tantoaren errepika, tantoaren bukaera errepikatuta, berriz ere sake ateratzera Gera Iturriaga dator. Atera du sakea, aurrelari Leitzarrak, 5 eraman eta sake bueltan sartzeko aukera kendu dio gainera Oianak Gerari, zirrizta gero Oianak, oraingoan Ainoak zabaleratu, doi iritsi da Frontisera Aneren pilotaka da, gorpuzera etorria zitzaion eta hor nola edo ala jo du pilota ezkerrez, doi iritsi da esan bezala, errepikapenean ikusiko duzuenez Frontisera eta hor efektu ezoiko egin dio pilotak, tartean ezkerparetak eta Frontisak bat egiten duten koskan jo baitu Ainoari eta jasotzerik ere ez du izan. Zorte apur bat laguntzuela lortu dute. Lortu dute beraz, laugarrena Gerak eta Ane Mendiburuk. Eta beste tanto bat jokoan, partidako 5. hain zuzen ere. Atzelariak elkarrautxinairik, aurrelariei zertarako abagunerik eman gabe orain arte. Lautarditik jaitsi eta jokaldi egin nahi izan du berriz ere Ane Mendiburuk, tarte zabala zen aldere, jo duen tokitik Frontisera eta txapa gainean geratu zaio pilota, 1 eta 4 markagailuan eta zuzenean joan dira Ainoa eta Oiana. Beste material baten bila, promozio mailako partidan ere aipatu dugu, baina inor emankizunera oraintxe batu bada jakin ezazue pilota zaleok pilota berriak direla hauek eta
aurten Jera Iturriagak lehengo astean Olaberrian egindako emankizunean aipatu zigun legez aurtengo denboraldian hitzarmen bat sinatua dela, ados pilota materiala hobetzeko helburuarekin eta hortaz gaur ere lehengo astean erabili zituztenak bezala berriak dira orain arte pilotalekuetan lehiaketan ibili gabeko pilotak eta horixe diogu arratsaldeko 5 aldera geu iritsi garenerako pilotak hautatzen ibili direlako tartean orain jokoan den orain kantxan ikusten ari garen Jera Iturriaga eta berarekin batera Maite Mujika. Beraz pilota berriak dituzte eta nik uste horrek oraingoz behintzat grazia handiagoko pilotak izatea dakarrela partidan zehar igaduraren ondorioz behar bada gastatzera ere egin lezakete pilotek, normala ere badelako hasieran bezain fresko ez izatea materiala bera partidaren ondarraldera, baina hasieran behintzat oso biziak eta jokatzeko aproposak, biztiegiak ez badira behintzat jokatzeko aproposak izango direlako pilota horiek. Airez sartu da Ainhoa Ruiz de Infante eta txokoan lortu du bere bigarren tantoa, baina hor txoko aldera pilota altxatzera abiatzen hasia zela kolpe txar bat hartu du Jera Iturriagak ezker paretaren kontara, tartean ezker paretak bere buruarekin uste dut egin duela bat eta kolpe horiek mingarri xamarrak izaten dira, lipar batez lurrean ikusi dugu, baina zutitu da eta ongi dago Jera, partidan jarraitzeko ez du oraingoz behintzat inolako eragozpenik eta ea bada partidan zehar ere horrelaxe jarraitzen duen inolako arazorik gabe, nahiz eta ezker besoa eskuinera eraman duen tanto hau bukatu bezain pronto. 3 eta 4 markagailuan eta kontu, tanto bakarrera jarri dira orain Ainhoa eta Oiana Jeraren gandik eta Aneren gandik. Eta gauzak parekatu dira maila nagusiko partida honetan sake ateratzera dator Ainhoa Ruiz de Infante, oraingoan luze eta zabal aldera. 6 erditik eskuinez sartu dan eta erantzun paregabea eman dio pilotaka da horri, etzen bat ere erraza ala jotzea abiadura handian zetorkiolako pilotan eri, baina ederki jo du eta azkenengo lauzar arte aprobetxatzea lortu gainera. Ainhoari da hemen aurkariei musika dantzarazten partidaren hasieran Jerak egin duen legez eta orain arteko pilotaka da guztiei eusten tanto honetan aginte makilarik ezin izan dutelako orain arte hartu Jerak eta Anek gaiztotu egin zaio pilota horran eren pilotaka da gaiztotu egin zaio Ainhoari eta ezker paretaren ingurutik jo behar izan du punpagoran. Ez du behar bezala jo eta azkenean txapa gainerainoko biderik ez du egin. Otxandiarraren kolpaketak. 5 eta 3 beraz, Jera eta Ane aurretik eta berriz ere sakea hartu du aurrelari Leitzarrak. Horrentxe pasadio pilota Oianak Jerari eta badator. Sake ateratzera Leitzarra, erdi-erdiko sakea lauterditik. Erdi aldera egin du pilotak. Txostegin ostean, baina Oiana ez da gaizki moldatu sakea eraman alizateko, hau ere gaiztoa da, eta ez da txapa gainera iritsi, 6 eta 3 markagailuan, beste tanto bat, Jerak eta Anek eginikoa. Eta atxeden zatera etorri dira Oiana eta Ainhoa, baina ez dute antza denez partidarik eten nahi, ez darria urez bustitzera besterik ez baita atxeden zatera gerturatu Oiana Orbegozo. 6 eta 3 badator sake ateratzera Jera Iturriaga. Atera du sakea, hau ere gaiztoa, 5etik ederki erantzun dio Oianak. Jerak bien tartera indarrandiarekin moztu, ongi eraman ezkerrez Ainhoa Ruiz de Infante, atzera. Irutik Ane Mendiburuk.
berriz ere esartu da ezkerrez eta pilota luzea jarri Ainoak sartzeko aukerarik izan etzezan. Zabalera orain Oianak, Gerak dotore jaitsi, gaizto jarri dio gainera Ainoari eta bide horretatik lortu du tantoa. 7 eta 3 markagailuan intentzio guztiarekin. Moztu du pilota, zabaletik jokaldi hori egiteko aukera bazuen. Xoko ingurua pilota geiztotuzkero ez da eramateko leku erraza, ez da behar leku erraza eta eberki egin du kasu honetan mozketa azkenengo tantonetan. Gera Iturriagak 7 eta 3 markagailuan, sake hau laburrago atera du, doi iritsi da Oianaren errefera frontisera eta hausaz jotako pilotaka da horri esker, doi iritsitako horren mesedetan, 4. lortu dute Ainoak eta Oianak, hori ies egindako izan da, zelan edo alan kolpea tira behar izan diolako gainean pilota ipintzeko Oiana Orbegozok pilotari eta pilotan ongi jotakoek eta txarto jotakoek balio berbera dutenez, gainean izan ezkero pantoa denez, 4. lortu dute Ainoak eta Oianak. Moztu egin du lehendabizi Ainoak eta gero atzean jarri, toki zaldatuta dira atzelaria eta aurrelaria bikote gorrian, berriz ere atzera Oianak ez Ainoak eta aurrera pasatzerik ez Gerak, baina atzetik aritzeko ere baditu nahikoa baliabide. Leitzarrak aurrealdean kantxaren erditik Zabalera dejada egin nahi izan du Sotamanoz, baina txapara joan zaio jokaldiak geuk entzungailuak jarrita dauzkagu eta behar bada txapa hotxak etxetik geuk baino askoz garbiago entzungo dituzue, baina geuk ere entzun dugu txapa hotxa 8 eta 4 markagailuan. Beraz, eta berriz ere tantoa, eta sake alde, Gera Iturriaga Leitzarrak. Atera du sakea, eraman boste terditik Oiana Orbegozok, dejada gero Gerak eta atzera Ainoak airez saiatu da pilota eramaten Ane Mendiburu, baina zaila zen eta ez zer egiterik ez du izan. 5 eta 8 beraz markagailuan distantzia pixkanaga laburtzen ari dira Ruiz da Infante eta Orbegoza. Bizkaitarrak atzean jarritako azkenengo pilotaka da horri esker. Jarri du beste tanto bat abian Ainoak, sakea gaiztoa zen, baina ongi jaso du, dejada kantxaren erdira, eraman bere burua lurrera botata Gerak, eta hor nik uste komunikazioak utxe egin diola bikote urdinari, eta aurrean ahoko zudoko pilota utzi diote aurkariek Gerari, eta Gera normalean badakigu ez dela asko barkatzekoa, bipar eta dotorea izan da kantxaren erdialdetik egin duena, oraintxe ikusiko dugu Oianak jotako pilotaka da honen ostean errepikatuta, kantxaren erdian edo zer gauza egiteko pilota geratu zaio, eta biparetarekin ez dutxik egin aurrelari Leitzar biziak 9 eta 5 markagailuan, berriz ere sakea berreskuratu du bikote nafarrak. Eta hauxe izan da, neure kontuen arabera, Gera Iturriagak amaitzea lortu duen lehen tantoa, gaurko lehen tantoa, baina lehen ere aipatu dut, neu bakarrik nabil gaurkoan esatari lanetan eta hainbat gauzatara ari behar dudanez, behar bada ez dira oso datu fidagarriak izango, baina badaz bada hortxe utziko dut datua, biparetaz egindako lehendabiziko tantoa izan da beraz. Gerarena, eta orain urrundik pilota jodu honek, gainean izan da, baina botea kontrakantxan egin duenez, 6. eman dio botea kanpoan egiteak bikote urdinari, eta 6 eta 9 dira gauzak, 6 eta 9koa da markagailua erakusten ari zaigun emaitza. Hau ere sake gaiztoa, txoste egin dio pilota kaneri, baina ongi eraman du.
Oianak zabalaldera, baina dotore. Altxa duenek eta altxatzeaz gainera luze jarri ere bai. Eta Oianak eramaterik ez, 10 eta 6 markagailuan. Eta partida lehen da biziko aldiz, ZTA erabaki dute orain, okerrezpanago ez, material aldaketa izan da bakarrik, uste nuen etenaldia egitea ere bazeto zela, atxeden esatera Ainoa eta Oiana, baina ez dute orain arte halako erabakirik hartu, 10 eta 6 markagailuan. Sake ateratzera dator, Jera Iturriaga. Ongi eraman du Oianak, hanek ere luza jarri du pilota, eta luzezezik gaizto ere bai. Jerak berriz ere jaitsi, ongi iritsi da Oiana, garaiz abiatu eta bikain moztu du bien tartera, eta horren ostean goiko koltsoira joan zaio. Hane Mendibururi azken pilotaka da, esku gozoa da, baina kasu honetan behar baino gehiago harrotu du eta goiko koltsoira joan zaio Uhartearrari pilotako azkenengo pilotaka da. Urdinen gustuko pilota kantxara 7 eta 10 emaitzarekin berriz ere. Pilota Ainoa Ruiz da Infantaren eskuetan dago eta badator Otxandiarra sake ateratzera. Pilotari eragin dio punpa eta atera du. Sakea luze jarri du, baina 6 erditik arazorik gabe eraman du. Hane Mendiburuk, bien tartera gero Ainoak, ezkerrez ongi altxa Hanek, Ainoak atzera ditik, luze, 5 erditik eraman Hane Mendiburuk, Oianak jaitsi, berriz ere esartu da eskuinez eta edartu atzeratu du. Pilota zaila jarri gainera, eta pilotaka da horri esker 11. lortu dute. Jerak eta Oianak 11 eta 7. Iritsi dira beraz Lanardietara, Leitzarra eta Uhartearra. Atzean egindako lehendabiziko tantoa izan da. Anarentzat horrez gain baditu beste bi eginak, bata zorte apur baten laguntzarekin eta bestea bien tartera moztuta eta hauxe izan du egindako 3. atzean egina galdutako pilota batekin da orain arte Hane Mendiburu. Berriz ere badator sakera Jera Iturriaga, sake gaizto jarri du orain ere. Lurretik belaunikatuta iritsi da Oianaren errestoa frontisera. Azpeitierrak bien tartera moztu, ezkerrez ongi jaso du Hane Mendiburuk, zabalera pilota luza ibili du Ainoak, eraman eta gaizto jarri Hanek ezkerparetaren ingurura itxastea izan baitu xede. Horrengoan kantxaren erdialdera luze Oianak eta ongi jaso, horren ostean Hanek txokoan dejada ona. Jerak jokaldia gero pilota moztuta Ainoak berriz ere toki berera moztu. Eraman hau ere bere burua lurrera bota Jerak eta berriz ere Urdinek hartu dute tantoan aginte makila. Orain bukatzeko aukera duen Ainoak ez du asmatu bertan baitzen Hane. Moztu orain eta gainera jokatzearen poderioz eta pilotaka da ugari jo behar izan eta gero lortu dute helburua. Azkenean txokorako helburua, txokorako pilotaka da asmatu dio Hanek, baina gero pilota gainera moztu dio eta horre tantoak jarraiz ezan ezer egiterik ez du izan. Atzelari Uhartearrak 8 eta 11, berriz ere Ainoa Ruiz da Infantek izango du sake ateratzeko aukera. Abiatu da lasterkalditxoan Bizkaitarra, eragin dio punpa pilotari eta jarri du beste tanto bat abian, hau ez da sake eramateko erraza, baina jaso du beste sake bat. Atzealdera Ainoak, hori ere jaso, zabalera gero Oianak, eta zeinen jokaldi zaila egin duen Jerak, baina gero doido iritsi da frontisera Ainoaren jokaldia hemen ikusiko dugu, gainean izan dela, horre epailea aurrean jarrita garbi ikusterik ez dugu izan, baina gainean izan da, doi jodu ezkerparetak
utzi dion toki apurretik, baina gainean izan da. Eta batzuetan lehen aipatu dugu, zorte pixka bat ere behar izaten dela tantoak amaitzeko, eta pilotan ondo jotakoek naiz txarto jotakoek balio bera dutenez, kasu honetan urdinei lagundu die kolpaketa ausazko batek. 9:11 markagailuan, beste tanto bat jokoan, orain ere jaitsi Jerak eraman Oian Orbegozok atzetik korrikaldian etorrita, beste pilotaka da gaizto bat ia pasatakoa eraman Oianak, oraingoan aukerakoa Anek, gerri-gerrian jo eta atzera, Lauterditik azkerrez hau ere jaso du, ia pasata zuen. Pilotak Oiana bera eta orain atzean berari bira kargatzen, hau doi iritsi da frontisera eta elkarren segidan tankera bereko bi. Pilotakadari esker lortu dituzte tantoak, 10 eta 11, kasu honetan ausaz jotako pilotakada hauek eta doi frontisera iritsi diren hauek Ainoaren eta Oianaren mesedetarako gertatu dira, baina gauza bera gerta daiteke alderantziz ere. Pilota borobila baita oso, 10 eta 11, sake ateratzera dator Ainhoa Ruiz de Infante. Eramaterik ez du izan, Ane Mendiburuk, sake beldurgarria zen, eta azkenean erantzunik gabe geratu da. 11 markagailuan. Sakez Ainoak amaitu duen lehen da biziko tantoa izan da azken hori. 11ko berdinketa markagailuan ezarri duena. Baina mendik aurrera tankera bereko sakeak aterazkero bat baino gehiago bukalezake gisa horretan. Beste tanto bat jokoan, atzelariak orain arte protagonista. Urrundik sartuko da, 4 eta 4 denetik gera, bien tartera moztu, baina ezkerpareta asko jo du eta erdira etorri da pilota. Horren ostean Azpirrizta gaiztoa jarri du ezkerparetan hiltzatuta Ainhoa Ruiz de Infantek eta tantoa lortu dute Oianak eta biek eta gauzak urdinen aldera joaten ari direla sumaturik, atxeden setera etortzea erabaki dute Jerak eta Anek, eta hortaz urdinak izaten ari diren loraldi luzetxo hau etetea erabaki dute, eta bada zertan diren kontuak pilotariak atxeden setetik zutitu eta gero. Zutitu dira lau pilotariak atxeden setetik, oiu egin dio Jerak Aneri, bengane, partidan sartuta jarrai dezaten, lehen ere aipatu dut, lehen partida jokoan zen bitartean ere aipatu dut, etenaldiak batzuetan partidaren dinamika, partidan aurretik doan bikotearen dinamika positiboa eteteko ez ozteko ere balio duela, eta gaur hemen egiten duen hotzarekin ez dakindik, inor ez dut zen atxeden esetean oztuko, ez dut espero dezagun, berriz ere badator sake ateratzera, Ainhoa Ruiz de Infante, pilotari eragin dio pumpa eta jarri du beste tanto bat martxan, 6 erditik oso gaiztoa zen eta eramaterik ez du izan, belaunikaturik jasotzeko ahalegin ugari egin badu ere, Ane Mendiburuk 13 eta 11, Bitantoko zuloa zabaldu dute markagailuan Ainoak eta Oian Orbegozok. Sakez bitanto bukatu ditu, hau izan da Sakez amaitutako Ainoaren bigarren tantoa eta berriz ere badator sake ateratzera. Lasterkaldi txikiari hasiera eman da.
Ainhoa Ruiz de Infante txoste egin dio pilota kanari eta seitik arazorik gabe jaso du oraingoan. Txoko Barrena jokaldia Ainhoak Gerak eraman, beste jokaldi bat, dejada alere arroxo amarra izan da eta iristeko tartea eman dio horrek Iturriagari. Eta oraingoan berak izango du musika, bere gustoko musika dantzarazten hasteko aukera. Zirrizta gaiztoa Oianak eta berarentzat ere aukera garbila izan daiteke. Hau, doido iritsi da pilota frontisera azkenean eta biak ziren elkarren oso gainean eta azkenean elkarri mesede baino gehiago traba egin diote Ainhoak eta Oianak. Hemen ikusiko dugu biak zirela elkarren gainean. Ainhoak tira dio kolpea, baina ez dakit pausoa ere aldi berean ez ote duen eman Ainhoak berak ere, eta horrek zango trabatzea eragin du bien artean, baina ahalegin pilota frontisean jartzerik ez du izan. Azpeitiko atzelariak 12 eta 13 markagailuan berriz ere sake ateratzera dator. Tantoa egin da Jera Iturriaga. Sakea luze jarri du, bostoterritik ongi jaso Oiana Orbegozok, Hanek luze atzeratu du, baina baita Oianak ere. Gaiztotu egin zaio pilota hor Oianari eta ezkerrez eramaterik ez du izan, eta beste berdinketa bat markagailuan 13-akoa. Lehendabiziko partida joan den hastekoa ere oso estua izan zen, eta baita hau ere hasieran Jera eta Ane hasi dira markagailuan tartea zabaltzen, eta partidaren erdialdera arte edo markagailuan neure kontuak okerrez baldin badaude behintzat 11-akor arte berdintzerik ez dute izan Ainhoak eta Oianak, baina horren ondoren 12 eta 11 jarri dira aurretik urdinak, eta partidako bigarren berdinketa 13-akoa izan da hauxe. Kontuak estu direla adierazten du horren bestez. Ane iritsi egingo da pilotara, jokaldia egin nahi izan du, eramatearekin bakarrik etzelako konformatuko. Ainhoak gerri-gerrien jo, eta bitarditik luze eta atzera, bosteterditik jokatzeko denbora izan du Mendiburuk, eta behar bezala jaso du Ainhoak ere atzera, eta oraingoan Jerarentzat aukera. Luze, honek ere besoa astindu, eta 5 eta 4 den ingurura, hau ere gaiztoa zen, ezkerpareta tartean zenez besoa libre xamar sartzeko toki handirik gabe geratu da Oiana, eta horrek beldur apur batekin kolpea tiratzea eragin dio Azpeitiarrari. Azkenerako bere kolpaketa ez da txapa gainera iritsi, 14 eta 13, berdinketa Jeraren eta Aneren alde hautsi da, eta berriz ere tanto bat ez aurretik dira bi nafarrak markagailuan. Sake gaiztoa jarri du orain ere, erdiratu eginda pilota ezkerparetan jostean, ongi eraman du Oianak, eta oraingoan Ainhoarentzat aukera garbia izan daiteke erasoan hasteko. Sotamanoz jaso Oianak, eta gero kantxa erditik abiadura handiarekin ireki du pilota zabal alderantz Ainhoa Ruiz de Infantek, baina txapara joan zaio. Eta txapa hortxa entzun bezain pronto hortxe ikusiko duzue, ezker besoa gorantz altxa duela Jera Iturriagak, baina horretarako beharrik ere ez zegoen, epaia konturatu baita. Txapa hotxak tantoa gorriei emango ziela. Atera du sakea Jera Iturriagak, ongirantzun dio Oiana Orbegozok, eta Jerak aukerakoa berriz ere bien tartera luze txokoan barna, ongi eraman du Oianak, eta gero zabalean dejada egin du Anek, ez oso doia, baina aurkariei min egitekoa bai, gero Jerak txoko aldera bideratu du jokoa, eta hor Ainhoa behartuta iritsi da pilota hartara, eta behartuta iristearekin batera jokaldi egiten ere hasi da, hor Ormabikoa jotzeko intentzioa ikusi baitiogu, baina
txapazpian geratu da bere Ornabiko jokaldi horren alegina. 16 eta 13, hiru tantoko zuloa markagailuan Jeraren eta Aneren alde. Beste tanto bat jokoan, Ane sartuko da ezkerrez, ongi eraman du. Jota gaizto Aitanagatik ere, beste zafarraldi luze bat Ainoak, seitik jaso Ane Mendiburuk. Jera sartuko da orain jokoan, gaiztotu egin zaio, azken unera arte itxaroteagatik behar bada, eta horrek azkenean tantoa bikote urdinari eman dio. 14 eta 16, eta berriz ere tanto bira jartzea lortu dute Ainoak eta Oianak. Berriz ere lehen egin duen bezala animo oiua egin dio Jerak Aneri, haupan esan dio, partidan sartuta jarrai dezaten eta askotan horretarako ere balio du veteranotasunak. Jerak eskarmentua badu halako txapelketetan eta partidetan, iaz zer nolako denboraldia osatu zuen ikustea besterik ez dago, bere kirol mailako lorpenez jabetzeko, eta iaz bere lagunan Mendiburu gurutze bide handi xamarrean barneratua izan zen, Naroa Etxekolonearekin batera jokatutako txapelketan partida askotan eskuetatik larri xamar eta sufrikario handiekin pasa behar izan baitituen txapelketak iraun zuen denbora tartea, eta horrek ez zion behar bada bere joko mailarik onena emateko aukerarik eman, baina aurten begien bistakoa da mailarik onenean iritsi dela binakako txapelketa nagusi honetara. Beste tanto bat jokoan da, atzelarien artean da pilota orain, luze atzeratu du Oian Orbegozok, eta Jerak ez du beraz sartzeko inolako abegunerik izango, berriz ere Azpeitikoak jarri du pilota atzean luze, eta baita Ane Mendiburuk berak ere. Oianak jaitsi, Jerak ere bai, Ainoak moztu, Ane sartuko da ezkerrez, luze atzera. Bitarditik, herri-herrian joteko pilotak adari, ongi erantzun dio, ala baina Oian Orbegozok atzera Jerak, eta gero zabalera Oianak, Jerak moztu, jokaldia ona izan daiteke, eta hemendik aurrera etekina atera diezta jokete tantoari Anek eta Jerak. Ainoak fronti sardiko pilota, zabalera urrundik jokaldi ona aurkariak nahasteko bestekoa Ane Mendiburuk, elkarren gainean da pilota, aurrelariak jokoan protagonista, eta hor eskuan kateatu egin zaio pilota Oian Orbegozori, eta behar baino gehiago loratu du pilota, 17 eta 14, hor errepikapenean ikusi ahal izango dugun moduan kateatu egin zaio ezker eskuan pilota Oian Orbegozori, eta kanpora joan. 17 eta 14, beraz markagailua, hiru tantoko zuloa zabaldu dute. Jerak eta Anek markagailuan orain arte, zintzurra freskatzera etorri dira lau pilotariak atxeden setera, baina jokoari berrekiteko moduan dira lau pilotariak lanerako gertu direlako hostera ere. Atera duzakea, dira Iturriagak, eraman Oiana Orbegozok, atzera oraingoan Ainoa Ruiz de Infantek, ezkerrez ireki Anek, zabaletik zabalera jokaldia Ainoak, eta horrek ez ustean harrapatu duera bat Jera Iturriaga, gainera etorri zaio pilota zertxo bait, eta ez du ongio, eta hartara pilotak ez du txapa gainerainoko biderik egiterik izan. 15 eta 17, distantzia berriz ere murrizten hasi dira Ainoa eta Oiana, bi tantora jarri dira, eta orain Ainoaren sakeak
abiatuko duen tantoak zer ematen duen. Sake gaiztoa da, 6 eramaterik ez du izango, Ane Mendiburuk, biziki gaiztoa zen horrezker paretak eskua sartzeko lekurik ere ez dio utzi eta nola edo ala kolpea tiratzeko beste tarte izan du, baina ez eroso eta ark nahiko zuken bezala jotzekoa. 16 eta 17, tanto bakarrera, berriz ere, Iturriaga eta Mendibururen gandik, Ruiz de Infante eta Orbegozo. Sake hau kantxaren erdialdera atera du, erdialderago eta jasotzeko beraz xamurrago gertatu zaio Aneri. Ies egindako kantxaren erdira, atzera Ainhoa Ruiz de Infante, gaizto doakio baina ongin moldatu da. Ane Mendiburu, txokoan barren aluze, ostera ere Ainhoak eta hori jasotzerik ez du izan Anek. 17ko berdinketa markagailuan, lehen 13koan izan dira markagailuan bat eginda bikote biak eta orain berriz ere 17koarekin lortu dute partida parekatzea, partidaren azken txampan sartuak gara dagoeneko eta hemendik aurrerako pilotakada guztiek izango dute garrantzi handia eta pilotakadek ez ezik baita tantoek ere. Sakea erantzun du Mendiburuk, beste pilotakada bat atzera bikote urdinak, ongi jaso du hau ere Anek, Oianak zabalera, Jerak ekarri, Ainhoak jokaldi egiteko aukera izango du, moztu egin du pilota txokoan barrena bien tartera gaizto eta azkenean Ane postura behartuan sartu da ez egiterik, jasotzeko ez egiterik izan azpadu ere. 18 eta 17 eta aspaldi txoko partez markagailuan aurretik dira Ainhoa eta Oiana. Partida estu ari da izaten, txapelketa momentan ikusi ditugun biak oso piloteatuak eta biziak irten dira eta emozioa izango dela ematen du txapelketari bide honetatik ekin baldin badiote bukaera arte, pilota zalearen mesedetan estimagarria da emozioa eta tentsioa, pilotariek naiz eta hori ez duten oso laket izango. 18 berdin markagailuan, doi iritsi da pilotakada hori frontisera eta tantoa lortu dute berriz ere Iturriagak eta Mendiburuk eta hemen nire atzean direnak hotzez gainezka ditugu, hotz handia egiten du pilotalekuan, pilotaria behin berotan sartuta dagoela ez dut uste hotzik nabarituko duenik, baina guk geldi gaudela hotz handiarekin gara komentario esatetik. Beste tanto bat jokoan, urdinak ari dira tantoan nagusi orain arte, boleaz sartu da Oiana eta azer nolako tantoa bukatu duen ez da ohiko hau azelariengan, baina aurrean tantoa egiteko aukera izan zezakela ikusi du Oianak eta ikusi ez ezik baita bikain egoera, bikain irakurri ere, horre etzen bat ere erraza bolea, baina ederki jo du eta pilota gaiztoa jarri di aurkariei 19 eta 18 berriz ere aurretik dira markagailuan Ainhoa eta Oiana. Sakea luza jarri du atzean, eraman Ane Mendiburuk, berriz ere atzera Ainhoak eta baita Anek berak ere. Jerak jaitsi. Eta txapara joan zaio pilotaka da Ainhoari, nik uste bera ere konturatu dela altuera apur bat gehiago eman behar ziola pilotakadari. Txapa hotxa entzun orduko altxatu baitu ezkerreskua bere buruari altuera gehiago behar zuela, pilotakadak altuera gehiago behar zuela esaten ariko balitzaio legez. 19 berdin markagailuan, beste tanto bat jokoan, sake hau labur atera du.
baina gainditu du. Hiruko arrastoa eta tantoa lortu dute. Jerak eta Anek, sake honak ez ustean harrapatu ditu erabat aurkariak, hortxe duzue aurrekoetan baino laburrago atera duela Jerak, aurkariak nastea izango zen Leitzarraren helburua eta lortu du, ederki lortu gainera. Garaipenetik bi tantora dira Jera eta Ane, sakez egindako bigarren tantoa izan da Jerarena, oso sakatzaile ona da, baina gaurkoan saketik pilotakada bakar baten ondorioz, pilotakada bakar baten ondoren erabakitako tanto asko ez dira izan, Ainoak neure kontuak okerrak ez baldin badira bintzat bi izan ditu, ala bukatuak eta horren beste amaitu ditu sakearen laguntzaz Jerak. Beste tanto bat jokoan, 20 markagailuan. Eta horrek esan nahi du, tanto garrantzitsua dela jokoan den hau. Jerak bien tartera bildu, indar handiarekin irten da pilota Jeraren eskutik, dejada kantxaren erdian, Zabalera gero indar handiagoarekin Ainoak eta berak lortu du tantoa, 20 markagailuan. Eta gauzak estu izango dira hemen pilotazaleok, azkenengo pilotakadar arte, azkenengo tantor arte. Dejada dotorrea izan da Zabalaldean Ainoak kantxaren erditik egin duena. Hortxe izan duzu errepikatuta ikusteko parada. 20 markagailuan, atxeden setera eztarria freskatzera etorri da Oiana. Eta berriz ere, sake ateratzeko gertu dago Ainoa Ruiz da Infante. Atera du sakea, gaizto doa, baina ederki eraman du inolako trabarik gabe. Ane Mendiburuk, bien tartera beste batzuetan baino laburrago jarri du Ainoak eta hor atzean, oso atzean harrapatu du pilotakada horrekean ez zegoen prest eta aurrera etortzen hasi bada ere eta bere burua lurrera bota izanagatik ere eramateko denborarik ez dio eman Aneri. 21 eta 20, berriz ere aurretik dira markagailuan partidaren amaierako puska honetan. Ainoa eta Oiana, eta badator bere azken sake ateratzera, hau ere luze atera du. Saiterditik eraman Ane Mendiburuk. Ainoak moztu, jaso, Jera Iturriagak. Txokoan utzi du pilota Ainoak koskaren batean jodu gainera ezbaitu bat ere hots naturala atera pilotakadak lurrean eta Zabalera bai, kanpora ordea, hor ez ditu berriz ere pilotalekuaren neurriak behar bezala hartu eta bera ere nik uste damutua izango dela orain harturiko erabakiaz eta partida galtzea badakarki horrek. Nik uste aldageleta ere jokaldi alegin ustel horrekin joango dela buruan Ainoa bera. 20 bana berdin beraz markagailuan, emozio izan dugu partidaren hasieratik eta ezin eska geni ezaioke gehiago neurketa honi. Partidako azken tantoaren ostean erabakiko baita Jera Iturriagak aterako du bere gaurko partidako azken sakea eta bere izateaz gainera partidaren beraren azken sake ere izango da. Sake hau gainditu du hiruko arrastoa. Sakea laburraterea izan bada ere. Anek luze. Eta baita Oianak ere. Hemen oraingoz jokozkan utzi dituzte. Aurrelariak oraintxe izango du Ainoak sartzeko aukera. Txokoan barrena luze, eskuinez ongi jaso du Jera Iturriagak. Ainoak bien tartera jaitsi aurrera torri behar. Bizkor xamar. Ane Mendiburuk ongi jaso du. Bien tartera berriz ere Oianak, bien tartera baita Jerak ere, eta gero atzera, eta Zabalaldera. Oianak luze, astindu du pilota. Ezker paretara biltzeko intentzio horrekin Janek, baina azkenean ezker paretan jota Zabaleratu eginda, erdiratu eginda, bere pilotaka da. Oraingoan atzera. Oiana sartuko da berriz ere jokoan atzera, luze. Albait luzeen pilota erabiliz, aurrelariek tantoa bukatzeko aukera garbirik ez dezaten begien biztan izan oraintxe izan lezake behar bada erritmoa aldatzen hasteko aukera. Jerak pilotaka da bizia jodu, baina oso erne zegoen Oiana eta
aparteko arazorik gabe ondo jaso du. Ainoak sartzerik ez, Oiana etorri da aurrera eta berak atzeratu du pilota. Ainoarentzat aukera nabari da, txapelketa bateko partida baten aurrean gaudela, hemen inork ez baitu behar baino arrisku handiagorik hartu nahi, alere, Zabaletik oso jokaldi milimetrikoa eta zaila egin du Ainoak, horrela egin behar zen jokaldia pilota gaiztoa aurkariei paratzeko, eta azkenean hain gaiztoa jarri du, ezin izan baitu jaso, Jera Iturriagak bere burea lurrera bota badu ere, benetan zirraragarria izan da partidaren amaiera, eta entzun pilotazaleok, bertara Sopuertako udal pilotaleku honetara etorritako zalek lau pilotariei jo dizkieten esku zartak, partida dotorea izan da, eta zinez polita, bukaera bera, 22 eta 21 bukatu da partida azkenerako, Ainoa Ruiz da Infanteren amaierako jokaldi horrekin. Gero errepasatuko ditugu zehatzago partida honek utzi dizkigun zenbakiak, eta sailkapena zertan den ere gero aipatuko dut, emanaldiari amaiera eman aurretik, baina elkarrizketetarako gunea atondu dute ados pilotako lagunek, eta berehala etorriko zaizkigu elkarrizketa postura Ainoa eta Oiana, eta ikus dezagunea bada zer kontatzen diguten. Hementxe ditugu birazleak, partida gogorra izan da, hasieratik nik uste Jera eta biok Ainoa utzi zaituztetela jokoz kanpo, atzelariengan izan baita pilota tantoen zatirik luzenetan bereziki tantoak gogortu direnetan, baina hutsalak hausi jokatu behar izan duzunetan ederki asmatu duzu eta jokoa nahasteko baliatu dituzu, etorri zaizkizun aukera gehienak. Bai, bueno, bai, ez da jokoz kanpo itxi bastien, nibe apurrat buruz jokoz kanpo egon naz, baina, bueno, usteot buelta mondotzetela, Oianan laguntzak beti egon da hor atzean jarraitzeko lana, eta, bueno, usteot atzean kargau behar zela bebai, gero aukerak iteko, ez dakit, nik usteot sortez batzuk aukin dugu zela, gero ez da, horre eskerragaz konfiantza bapez, botea kaskarra iten zauen ez orden eskerrera jaten zan, atara dugu puntua, hor lan hastea oso posik, aukindako sentsazioagatik etxetik ekarrita da, oso posik, batez Oianagaz batera, nik uste dute luzaroan jokatu dugule eta olako puntua ateratzea bikote bezala txapelketa honetarako garrantzitsua dela. Ez da pilotaleku erosoa jokatzeko, tartean efektu ezoikoak irteten dira pilotalekuan zolatik eta horrek ere ez dizue lana erraztu. Hori lau pelotariei, moldatu beharra dau, alba da, nik uste dut, ez garela moldatu, baina, ez dakit, hori, saiatu gara eta oso pozik. Partidaren bigarren erditik aurrera ekartzea lortu duzue, askotan joan zareta berdin duta eta bukaerako zatian, partida horrela bukatu beharra zegoen oso jokaldi milimetrikoa egin duzu, gainean izan da, gaizto jarri diezu pilota aurkariei eta ezin izan dute jaso? Bai, ez dakit, baina nasakordetan ondo, baina usteote gaur ez nazela ibili hain milimetriko, usteote gorazea bota behar zala pelota, hor min gehiago egiten zalako, eta horregatik pozik, beste faseta nirea eta txapelketa honetarako garrantzitsua. Eta Oiana, zeukatzean askotan haneren bizkarra ikusi behar izan duzu, baina pilota ongi astindu duzuzuk ere. Bai, nik uste bilok parez pare ibili gala ez, eta geho aurrien onartzezunak aukerazunen bukatu. Da, gaur batipat aspaldi hoxe, partidu joka gabe eta sentsazio, nahiko ondo sentitu naiz, eta bintzat
ez galtzea eta, bueno, partide guztia zen nire asmoa eta, bueno, lortu dela uste. Txapelketa luzea da, baina puntua lortuta hasteak garrantzia zuen eta horrek konfiantza emango dizu hemendik aurrerako betarako. Bai, hori da, oso pelean hasi ez hasieratik eta gero alde intzizkiu pixkat, baina, bueno, partidu ekartzea lortu dugu eta bukaeraino ja pele hortan, aldala irabaztea junbar genuen, da, bueno, kaleo bale hor ja eta banako gure alde eroi da eta guztua. Edarki zorionak neskak eta hurrengo partidera arte. Bueno, niri bai gustoko jata, mezkeine hau nire amamantzako, oindala gitxil zan, eta bueno, beretzako. Hortxe eskaini, gaurko garaipena abonarentzat eta eskerrik asko neskak. Eta ona etorri zaizkigu galtzaileak ere. Lana eginarazi diezue, baina azkenean punturik gabe etxera, saririk gabe, Jera. Bai, gorra izan da hasteko ez, nik uste aurreneko partidua izateko, bueno, gorra izan dela, pixkoat pilota lekun jarri, txapelketa berririekin, baina, bueno, nik uste partidu gorra izan dela eta hogeita ban egiten denen, batek irazi behar da eta gaurkoan bere tokatu zaioa. Partidaren hasieratik esango nuke atzelariek jokozkan utzi zaituztetela behar bada ikusita zeuen ezaugarriak zeintzuk diren ez zutelako nahiko aukera garbirik izan zen ezaten, baina izan dituzu benetan, ederki bilatu bizkiozue kilimak elkarri, Ainoak eta biek. Bai, nik uste atzelariko songi haitu diela biek ez, Oianak esakuleko partidu indo, dena gainen ateatzen zitzaion gaina, eta nik ane oso ongi ikusten nunez, partidu guztien oso ongi ibili da. Nik igual geixo asmatu behar nunez, egia da batzuzen jokoz kanpore ondu gala, baina pixkoat errematen antzu xamar gaurkoan. Ez da pilotaleku erraza jokatzeko Ainoari ere galdetu diot, horrek ez du zuen lanik erraztu, baldintzak berdinak dira alere guztientzat, eta lehendabiziko aldiz hemen aritzeak ere behar bada eraginik izan zezakeen. Bueno, pilotaleku bai, berri da, eta kosta egiten da, baina gero igual pilotan ezaugarri bat bada ez, azpitik gehiago ibiltzen die, hor erortzen denen oso zaie die altxatzeko eta ikusi da ez, bai eskapadan edo jokaldi ongiten bali bada altxatzeko oso pilota zaie gelditzen da. Eta zukane askotan bizkarra erakutsi diozu Oianari eta pilotaka da luzeak arrotu eta astindu dituzu, eta alde horretatik pentsatzen dut gusturo izango zarela. Bai, alde horretatik ezin ezke jatu, nahiko ongi eman diot, bai eskuinta bai ezkerrekin, ara igual ez dut hainbeste ezkerreratu eta horre ere pixkoz bai izan da nire aldetik, baina bueno, konten egin dako partidakin. Eta bukaera aldera txamponak alde batera erori behar eta Ainoaren eta Oianaren alde egin du azkenerako. Bai, olako partidotan baten alde do beste ezin da jakin azkeneko tanto arte, eta bueno, gaur ez da gure alde ibili, baina bueno, espero beste batez baiet. Halere galduagatik ere pentsatzen dut, alde positiboari ere begiratuko diozuela, 21 tanto egitea bada zerbait eta aberats positiboa ere izango duzu alde horretatik, 21 batean geratzeak ere zerbait esan nahiko duelako. Hori naiz da galdu, 21 tanto egitea, konten gelditzeko moduko partido bat da, eta horregatik lasai gelditzen naiz hurrengo partidoak begira. Eta bikote gisa ere ongi funtzionatu duzue. Hori da, gustura ibili naiz lehenengo tantotik, ongi moldatu gara, bai aurreko kuadroietan eta bai atzekotan, hasi que hurrengo partidak. Edarki neskak, eskerrik asko eta altxaburua. Zuri. Hau esek bikoteen hitzak, elkarrizketetarako gunetik beste gune honetara etorri gara azkenean, eta lehen aipatu dut partidaren zenbakiak errepasatu behar genituela azkar-azkar, sakez bi egin ditu Jerak eta Bibarretaz beste bat ere bai, hanek 3 egindako izan ditu, ausaz bat, bi entartera eta atzera ere beste bana, eta galdutako batekin amaitu du partida. Ainoak berriz egindako 6 izan ditu, airez eta atzera bana, sakez beste 2 eta dejadaz beste bat, 5 izan dira orotara azkenerako, galdutako batekin amaitu du partida, eta Oianak ere 2 egindako izan ditu, bat airez eta bestea zortearen laguntzarekin galdutako batekin amaitu du partida, 47 minutu eta 49 segundo iraun du partidak, eta azkenerako emaitza ezin estuago izan da, 22 eta 21 lortu baitute garaipena, Ainoa Ruiza Infantek eta Oiana Orregozok, eta emanaldiari amaiera eman aurretik esan dezagun, sailkapenean lider direla lehengo asteko garaipenarekin Natale Aranburu eta Maite Mujika, bigarren postuan izango dira gaurko garaileak, emaitza dela eta tanto kopuru handiagoan aurkariak utzi zituztenez 22 eta 21 bigarren direlako sailkapenean gaurko garaileak, Ainoa eta Oiana, eta 3. postuan gaurko galtzaileak ditugu, aberats positiboarekin alere, Oiana ez, Jera eta Ane, eta nik uste gustura izango direla alde horretatik egindako lanagatik, eta hau esan da,
eta emanaldiari bukaera eman aurretik esan dezagun datorren astean izango duela txapelketak jarraipena, 2024 urteari dagozkionak hementxe emango ditugu amaitutzat, baina datorren urtean ere jarraituko du binakako txapelketa honek, eta datorren urteko lehen hitzordua gaur 8 izango da, urtarrilaren 4 arratsaldeko 6 aurrera berako Eztegara pilotalekuan, eta bertan binakako txapelketan nagusi honi dagozkion 3. eta 4. jardunaldietako partidak ikusteko aukera izango duzue, jaialdiko lehendabizikoan, Eneritz Arrietak eta Leire Galeanok orain arte txapelketan sartu ez den bikoteetako batek Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu gaurko partida nagusiko galtzaileak izango dituzte aurkari, eta bigarrenean berriz Natale Aranburu eta Maite Mujika izango dira txapelketan lehian sartu ez den beste bikotearen aurka, Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak osatutakoaren kontra. Jaialdi polita da zinez, nik uste jaialdi polita izateaz gainera badirela nahikoa osagai sailkapenaren gorabeherak esate baterako jaialdia bertatik bertara ikusteko, eta badakizue, zuzenean beratik bertatik azpada, bestela ere, beste bide bat ere baduzuela jarraitzeko, Hamaika Telebista, Ados Pilotaren YouTubeko kanala, edota baita datorren astetik aurrera ikusgai izango dugun Izarkomen begizta plataforma ere, bertan Ados Pilotak kanal propioa izango baituetan ere izango baitituzue txapelketaren nondik norako guztiak jasotzeko aukera luze eta zabal. Besterik ez beraz, pilota zaleok, hau izan da gaurko Sopuertako jaialdiak eman duen guztia, plazer baduzue, gaur 8 beratik izango dugu berriz, elkarren berri ongi izan, arratsaldeon Sopuertatik.